Orain hobeto ikusten du ikusleak, entzuleak entzun segitan entzungo du, baina dagoeneko entzuten ari da. Beraz, meta entzumena izango du, meta entzutea bi bider entzungo duelako. Sara Azurza, Theorein lan hau entzuten ari gara, Interestelar, 2018an publikatu zuen EP hartatik lehenengo abestia. Esango nuke jamon organ hori jotzen ari dena aste honetan gurean izan dugula. Toki guztitan dabileta, saltxan Ikerra Oroa bera. Eta presarik gabe eta erotu gabe eta inungo helburula zehatz eta garbiri gabe musika egiten diardu oso gaztea den Sara Azurzak 2018an EP hori eta oraintxe laizter entzungo dugun eta bideoklipe osoa aurkezteko moduan ere izango gara. Gu jarraitzen ari zareten stream bitartez zaudeten guzti horiek eta Twitchero guzti horiek ere noski. London Weather izan duen aurrerapen kantua. Diskoak zeizen izango duen ez dakit kontatuko digun. Diskoan noizko izango den ere ez dakit ziur izango duen, baina Sara Azurzak badaki abesten eroso sentitzen dela. Arratsaldeon, Sara Azurza. Arratsaldeon. Sara Azurzaren bidea luzea izan da, nizit oso gaztea den. Oso gaztetatik ere jende askorekin kantuan ikusi izan dugulako, Iker Laurobarekin esaterako, eta noski, haren bueltan zure lan diskografikoan Ikerrek ere egiten duen lana, buruz ari naiz, baina Tristan Crowleyrekin abestu izan duzu, Charlie and the Colors taldearekin abestu izan duzu, Iñigo Azpitarterekin, Indigorekin ere abestu izan duzu, eta bidean uzten ari naizen beste izen asko. Beñatigera biderekin. Diskoan ere inizkien ahots batzuk. Bai. Eta ja uste torgalitzen da la lista. Uste dut Beñatigera biderekin egindako ahots horiek ahots benetazko bihurtzen bukatu zutela. Hasiera batean bigarren ahots izan bartzuten eta bapatean Sara Azurza kantuan ari da lehen planoan eta da, aizu, Beñat, hau nor da Sara Azurza. Osea, plana behintzat hori izan bigarren ahots egitea eta gero ja lehenengo bihurtu zen. Bueno, baina gaur, esan da bezala zure bakarkako bideari heldu behar diogu. 2018an, akaso lehentxeago hasi zinen, Bartzelonan ikasten zeundela kantu batzuk aurkezten, kontzertutxo batzuk egiten, baina 2018an iritsi zen lehen EP hori, Theorein izenekoa, ondo oskatzen dut, ez da? Theorein izenekoa. Bertan, 5 abesti, ingelesez eta euskeraz, Interestelar ari gara entzuten, baina baziren erlojuz gainez besterako doinu hauek ere. Baina esan da bezala musikak erotu bai, baina musika egiteak ez zaitu oraindik erotu, ez duzu bururi galdu, azken urte hobetan ikasten, beste proiektuak gauzatzen, dokumentalgintzan ere murgildu zara azken aldian, eta zeparrik egin, hori ere badakigu eta. Bai, egia da. Baina horre ere musikarekin lotutako dokumentalgintzan. Hori da, bai. Zerbait esan daiteke edo sekretutxoa da? Ez, lehenkoan neon nintzen Euskal Irratian, adela azte bete hitz egiten proiektu hontaz. Euskal musika eta Euskal identitatearen inguruko dokumental txiki bat egin nun, masterrerako. Eta, proiektu luzeago daukagu eskutan, baina indikan ezin da zer esan. Behar den garaian jakingo du gehiago. Baina esan da bezala, animatu zara, bigarren lanari, esan daiteke zure lehenengo lan luzea izango den horri, lehenengo pausoa ematera animatu zara, eta prestatu duzu oraindik ez dugu entzungo, segitan entzungo dugu, London Weather, baina konta iguzu, zer du London Weather horrek? Duela urte bete idatzi nun. Justo masterra Londresera junitzen egitea, eta ja 2018tik ez nun musikarik egin, edo bintzat idazten nintzen ere gelan, baina zakit, igual motivazio gutxi neukan zerbait ateatzeko, eta Londresea jun, eta pixkat berpizte hori izan zen, ez? Hasiera berri bat izan zen etzako, eta motivazio hori mantzian berriro musika kaleratzen hasteko. Eta horregatik lehenengo izenburua da, London Weather jarri nion. Laizter entzungo dugu lasai baino, kantu hortan ere, badago, lanean jarri duzun saio honen oso laguna den Iker Lauroba. Ekoizpen musikala, goitik bera, Ikerrek berak egin du, kantuan ahotsean zu, baina gainontzeko instrumentuetan Iker aritu da lanean, eta emaitza ere bikaina da.
esan daiteke Theory hortatik beste soinu batzuetara, beste tempo batzutara, beste giro batzutara hurbildu dela, lehen single hau, aurrerapen lan hau, London Guera. Bai, goratzen naiz Theory egiteakoan, pixkat intimoagoa zen, ez? Igual instrumentu gutxi gozeuzkan, edo zerbait pertsonalago izan zen, eta nik uste bi urte hauen ondoren, heldutasun puntu bat erakutsi nahi nuela, ez? Naiz eta bendikan gaztea izan. Eta baitan ere estilo propioa deskubritzen egon naiz, ez? Eta hau izan da emaitzetako bat. Masterizazioan Gorka Urra izan duzue bidelagun, baina aurkezuko dugun bideo hortan beste hainbat lagunek hartu dute parte. Oso gertuko duzu Ainhoa Eskizabel, zure izeba eta makillatzaile profesional denak, makillajea eta iorrazkeraren lana hartu du. Ane Olazabalek estilismoa, Jose Luis López de Zubiriak argia, Dolores Aizek egin du etalonaje edo kolore moldaketa edo, montaje asistentea edo laguntzaia Pablo Diez izan da, diseinu grafikoan Marco Perezek egin du, eta Ane López de Zubiriak egin du zuzendaritza lana eta lanaren montaia. Bideoaren idea, orain ikusiko dugu, zurea zen, Anerena zen, elkarlanean izan da? Elkarlanean. Ni goratzen naiz voltatu nintzela konfinamendutik Donostira, ez nulako hemen pasa, eta abesti hau nuikan, eta erakutsi nion Aneri, zeanen ere lagun mina da. Eta berak, zine munduan da bilez. Eta erakutsi nion abestia, da esan zian, jogoazen bideoklip bat egitea. Beti egin nahi izan dizu bideoklip bat, lagunen artean, gaina bera oso profesionala da, eta izan zen pixka bat elkarlan bat. Nik esan nion nire buruan neuzkan ideiak, eta gero berak pixka bat bailandu egin zitun, eta egia esan oso gustora on ginen. Ez dizugu gehiago sufritu araziko, entzun eta ikusiko dugu London Guera, eta gero jarraituko dugu noski, dagoeneko ikusita entzun duzuen hortan, bere protagonistarekin hizketan. You came to me like an angel and saved me from tears as a stranger would do. And now I'm free
we're free. You know when you cry, but you wanna stay. I'm still here alive for a long, long day with you. With you. With you. With you. Boom. Boom! Sarretan aipatu dugu, gaur gonbidatu bezala super mega ultra diva bat zetorrela, eta ez dugu hitz hori... Bideo ikusi duenak eta Jende ikusi ez guztiak duenak bila dezala, Sara Azurza London Gueda, YouTubeen dago dagoeneko ikusgai. Zenbat aldiz entzun dugu estudio honetan abesti hoia? Asko. Bai. Egi guztia kontatu behar dugu, guk duela denboratxo bat izan genuen primizian entzuteko, lantzeko, eta entzun dugu pixkatxo bat. Bai. Horienekin, Dendena ez da lako kontatu behar entrevista baten aurretik, Sara. Baina orain, Eta beste sekretutxo bat. Nei Inigok erakutsi zian lehenengo aldiz abesti hau, eta entzun nun, eta pentsatu nun hau, zeinotea, edo ez dakit, Lauryn Hill, Erika Badu, edo ez dakit, neo-souleko artista hauetako bat. egia da, ze nik jaso nuenean, uste dut jaso nuela WhatsApp bitartezko Bai. guap audio bat, kalidad altuko audio bat, eta bertan izenik ez da ikusten. Hori. Audio hutsaren, eta horren zenean, Goiuri, hau ezin ez elkarbanatu, baina aber ziruditzen. Hau, zeinote da. Eta, letra, behiatuket Googleen, eta hola jakingo zein dan, eta etzan azaltzen, eta Inigo, baino, zer da, hau? Pixka sufritu arazien nun. Ba, primizia nahizu. Bai. Abestian esaten duzu, Bai. Now I'm free from all the pain. Bai. Zagoen libre naiz, minak joan zaizkit. Abestiak idazte dituzunen hola sentitzezea? Da pixkat terapia modura Bai. egiten dituz abestia? Bai. A ber, momentu honetan, osea, ez neon triste idatzi nunean, baina bai, terapia modura askotan, egia da, askotan esan dut, beste elkarrezketetan, ezakit zer daukaten barruan, eta esatet, bueno, pues iatziko eta besti bat, o saiatuko naiz paperan jartzen, eta errepente konturatzen naiz, ez? Eta bai. Nena aipatu duzu, bigarren lan honetan, heldutasun puntu bat, islatu nahi zenuela, bideoarekin ikusten da, ez? Baina, hau, ze emakume puska, ze planta. Bai, boteretsua. Ze boteretsu, ez dakit, 20 urte holtza gainean daramatzan artista baten Bueno, 20 urte, doño, holtza gainean urte batzuk badara matza Sara Azurzak, Bai, zurekin. Nik elkarbanatu Sararekin holtza, proiektu ezberdinetan gauza diren bezala, bai. Eta desente gazteago zenean, bai. 17 urte izango nituen. Bai, zenbat urte ditu Sara Azurzak orain? 23. Bai, nik uste 6 urte horiek, eta gira esan oso artista honekin aritu zara, Iker Laurobarekin, Charlie Atkirekin, Tristan Kraurirekin, asko zegoen hori ikasteko, gainera oso kultura anglosajoieko musikariekin aritu zara. Ze, bai, Iker eta baita Inigo Azpitarte bera ere, Charlie eta Tristan, Stringed Boot, ez da nola eskatu ondo, Stringed Boot, zan? Stringed Boot. Bueno, sokaztutako egur edo talde bat bazegoen, Donosti inguruan, duela urte horiek Luke Armstrong berare antzebilen kantuan, eta naizta britanikoak ez izan, Iker eta Inigo ere antartean ibili ziren, eta oso giro anglosajoieko musikariekin aritu zinen. Hala ere ez dakit zure doinuak ez ziren pixka bat ozeanoaz bestaldekoak? Izan daiteke, bai. Nik uste, justa hauek egiten zuten folk estiloko musika, ez da? Nik beti izan dut hori influentzia anglosajoia, baina ez hain folkloriko. Bai, souletik gertuago, musika beltzetik gertuxeago. Hori, Aretha Franklin, beti guztau zaintzaizkit. Eta nik uste tortik amatorrela pixkat influentzia. Bideoan ikusi dugu esan da bezala, emakume eder, ondo jantzi, ikea irean daraman bat, baina papatean ikusten dugu, emakume hori bera,
ile jasota, beste modu batera jantzita, Hori da. beste egoera batean. Bueno, bideoak ere izan du, ez? Zerbait transmititzeko intentzio eta gogoa. Bai, ni goratzen naiz hori, haigenean pentsatzen nola planteatu dio klipa, aneri esan nionean, niretzako ze esan naizun, ez? Igual pixka bat esan nahi profundogo baten. Erakutsi nahi genuen hasieran Sara mozorrotuago bat, ez? Sara Ingalaterrara dijoa, eta ez jakintasunen aurrean askotan urduritasuna sortzen dira, eta nik ezakit gertatu zaizuen, baina askotan lehenengo momentuan pixkan mozorrotua sentitzen zea, ez? Beste herrialde baten zure lekua aurkitu arte. Eta behin zure lekua aurkitzean, Sara etxeko bat ikusten da, ilea jasota, etxeko saloienengo balitz bezala, eta pixkat hori transmititu izan nahi genuen. Interpretazio aldetik ebaini, ikusi dute bideoklipa, eta lan handia dago atzen, bai, gelditu naiz, interpretazio aldetik lan ederra atzetik behintzat. Bai, gustatzen zait interpretazioa, eta nire ideia zen pixka bat hau transmititzea, ez, da jendeak ikustea, niretzako azkenean hau garrantzitsua dela, eta ez dakit, pixkat botere txurakutsi nahi nuen, ez, nire burua. Bi Sara horiekin eroso sentitzen da Sara Zurza? Bai, eske bi Sara horiek Sara Zurza dira. Dago, Sara Zurza trabiesago bat, eroago bat, eta gero badago Sara Zurza txintxoago bat, eta igual umeago bat, ez? Bai. We were meant to be. Baina nik esango nuke abotsa ezin dela mozorrotu, ez? Ez hori ez. Hori ez. Sara, aipatu dugu, zure lehen lan luzea izan daitekenaren, edo izango denaren aurrerapen kantu bat dela du, baina aipatu dugu, presarik gabeko musikaria dela Sara Zurza. Bai. 23 urterekin nork du presa. Bueno, bada, presa izango duenik, ez? Baina denbora ere bada, ez? Gauzak lasai hartzeko. Bidean da, komposizio lanetan da, ze puntutan da etorkizuneko lan hori? Bueno, oain, deixente abesti daude ja bidean, ez? Batzuk grabatuta, igual arregloma falta zaio, masterra egin gabe, baina hor gaude, datorren urtera begira, ikerregin egote naiz, askotan berarekin bere estudioan eta abestiak sortzen, eta nik uste zerbait eukiko etela datorren urterako, sorpresatxoren bat. Bueno, ordurako bai formatu akustikoan edo gure asteazkenetako tartean orkestu beharko dugula diska hori, Bai. Noski. Ikerrek bide lagun etorri nahi badu. Hombre, noski. Utziko diogu. Iker familiakoa da, ja. Ez da dila arrotu, baina utziko diogu. Iker beti. Bai. Eta ondorio, Sara, bada mugarri bat kantu hau, bideo hau, garrantzia handia du bideoak kantuan bertan, eta garrantzia handia du atera nahi horrek diskoari itxaronez, eta bazenuen beharra, hau kaleratzeko, eta esateko, hemen dago Sara Zurzaren bigarren lana. Iritsiko da, baina hemen dago, ez? Hori da, zuk esan dezu. Esan dezu. Banukan behar hori ez, gaina esan dizuten bezala, besti hau duela urte bete grabatu genuen. Orduan hor zeon, ez, pixka bat isilpean eta gogonekan, ez, ateatzeko eta esateko bida, hemen nago, 2 urte berandugo, baina hemen nago. Zuzenekorik ez da izango momentuz? Ez. Diskaren prozesu hortan murgilduko zarete? Bai. Eta ondoren iritsiko dira. Bai. Momentuz, entzuleak, guk geu bezala, baditu bi aukera, 2018ko Theorein hortan murgildu eta Sara Zurza gazteago bat gozatu, ze hori ere oso gozatzekoa da. Edota, London Weather honekin, dagoeneko Spotify eta bestelako plataforma guztietan ere entzungai baduzue, bideoa YouTubeen badago. Sara Zurza helduago eta bigarren lan luze horretara bidean den hori entzun. Eta guk ere gustora asko entzun dugu. Sara, bai kantuan, eta baita esan da bezala gurekin hemen bigarren kafearen estudioan. Beraz, konbitea diska hori prest dagoenerako, Sara, eta mila esker. Mila esker zuei. Eskerrik asko. Mila esker. Nahi duzun arte, zaindu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.